69an, ni harrapatu nuten 8 de diciembre. 8 de diciembre. Etorri zen, nire izena ezekien inorkere taldean Luken ikizien ezek. Ze Luken hortan, esan da oso segure, inoiz ez zuen geritzen ginen taldean ere, nik joaten nintzen aparte. Inork ezekien nondik etortu dut. Gaina, ni zorontzan nintzen bizio duen, ze ikasten negoelez Bilbon, nire bizimodu, gazte bizimodu ekin egon erretxezetan da galako dut. Eta orduan ez duztien ezagutzen. Baina, harrapatzen zuen zenien, karo, tamalez, kabrak, con propaganda armada, joen fotografizek, danak armakin despleguten mendizen, eta bialtzeko medios extranjeros, da zera, karo, arpegitzek eta tapeute, baina, klaro, jeuzi gerenien, harrapezituen horre fotoak. Eta, karo zen, hau nor da, hau. Eta falta zen, akortan oso fotografia eta genuen bugarra. Da falta zen bat, nintzen ni. Eta, ¿quién es este? Pues no sabemos. ¿Y quién sabe? Bata batek pues puedes saber Luke. Eta gero Luken inimutzen egurre apuntu arte. Barek eta zoin edo izena. Eta horrela eraman duten. Baina ez gunden, ez Lukenek ez dik ez gunden eron inorgez jagoratzen. Baina, orduen goi mailan armakin ibitzen giranak zebat izango ginen. 20 persona ez ginen izango. Eta, gero jente asko ginduen, beste irurko batzutan ez. Beste berun persona. Oinaten, Zorrotzan, Mondragoin, batez ere, hor ziren nukleo gogorrak. Irurkoetan, ez da? Irurkoetan egiten. Boste jutaten ginean, zatutez. Lau bakarri bagan duen, ekutzen genduen, gorrekin. Baina horrezkan, eta, horrela izan zen. Niri deteniduten etorri ziren, nik ez nuen usten, ez nikien Luken harrapezu nik. Da Luken ez badego harrapetan nik tranquil negoen. Baina, bariko baten harrapezu bien, eta zapatu gabien nire bile etorri zen.